Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturgintzaren divulgaziorako saioa, eusko ikaskuntzarekin batera egiten duguna. Kultur arlo honen hildoetako bat herri kirolen bidetik edoa. Herri kirolei begira da etnografikoa ematen ari gara. Mantxo, edo ale, Mikel Lasarte dugu aditua eta solaskidea. Oain baino lehenago, egin eta edatu dugu segari buruzko saioa, trontzari eskenitakoa, sokatira eta hildo horretan orain harri jasotzea. Kirol modalidade honi buruzkoak, honen aurrekariak, noiztik ezagutzen den edo lehendabiziko aztarnak noizkoak ote diren, hemendik kanpo antzekorik egiten ote den, aldagaiak, harri singular, harri baldarrak. Gisa honetakoak izanen ditugu solasgai. Mikel Lasartek argitalpen monografikoak argitara emanak ditu Herri Kirolen Federazioarekin batera, horietan agertzen dira hemen solasgai ditugun kontuetako batzuk. Harri jasotzea hortaz, gaurko honetan, eta uste izatekoa da, eta hoi ere, erraz egiaztatu liteke, kargak bizkar gainera, eramateko joera edo zaletasuna edo norgehiagoka hori generala dela, geure bazterrotan zezik hemendik aparte ere, egiten dela karga jasotziarena. Mikel Lasarte. Zalantzari gabe, betidanik gizakiak bere indarrak neurtzeko joera izan du, bizi irauteko nekazal eremuetan eta indarra oso garrantzitsua izan da, halako miresmen bat ere izan da indar fisikoarekiko ikusita beharrezkoa zela herrietan eta burutzeko lanak eta bizi irauteko, eta alde horretatik harri jasotzea bezalako kirola garatu dira Euskal Herrian, eta mundu mailan ere bai Tibeten eta badira antzeko joerak. Harria jaso eta eraman egiten dute Tibeteko kasuan. Eta gero adibidez Kanariako irletan ere egonda joera, harria goratzekoa, baina beste modu batera, pulseo edo deitzen zaiona. Harria goratzen dute, baina bi besoekin buruaren gainean kokatzen dute, eta ahalik eta urrunen eramateko joera dago. Naiz eta hemen ainako hain zabaldua ez dagoen han bertan kirolana galduxe bezala dago. Kontua da, noski, Grezia klasikoan Herkules, indarre Herkuleo, horti dator gizon indartsuenen eta hor, gertatu denak eta oain homologatuta dagoen kargak, pisuak altxatzeko modalitatea alterofilia esaten zaiona, ez dakit estilizatuagoa, hori funtsian gauza bera da, beste derivazio bat eta beste estandarizazio bat izan duena. Bai, gizakiak betidanik izan du bere indarrak probatzeko grin ikaragarri bat. Alterofilia gaur egun oso estandarizatuta dago eta bide hortatik heldu den kirola du alegia gizakiak bere indarra probatzeko nahi horretatik heldu den forma estandarizatua da. Gaur egun mundu mailan oso zabaldua dagoena, nazio gehienetan praktikatzen da, eta gero badauzkagu beste modalidade batzuk balio ikaragarrikoak kultural arloti begiratuta, historiaren aldetik, etnografiaren aldetik, eta horren adibide esanguratsuena esan dezakegu mundu mailan ere Euskal Herrian ezagutzen dugun harri jasotzearena dela. Igual bukeratik hasten nahi naiz, baina alterofiliak duena da lurretik altxa eta, esan beron airean goraino, baina hori ere ez da guztizekia, bada hor bularretaraino eraman da gora, baina esan edut eta harriarekin duen desberdintasuna teknikana edo moldearen aldetik.
Bai, alterofilian lana zuzenagoti bezala egiten da. Hor ere, badaude modalidadeak, batean barra bere pisuekin zuzenean goraino jasotzen da, eta bestean berriz bi denboretan egiten da lan hori. Lehenengo bizkarrera ekarri eta gero gora botaz. Gero bi jasoaldi horietan egindako kiloak batzen dira eta gehiena jasotzen duenak eramaten du txapela. Hemen harri jasotzean teknika asko aldatzen da. Harria azken batean gorputzan barna irristatu edo eramaten da, eta funtsean, kirol perspektibaren aldetik bai harri jasotzean eta bai alterofilian antzeko muskuluek egiten dute lan, baina barraren kasuan hanka gehiago kargatzen dira. Eta harri jasotzearen kasuan gerria gehiago, pixka bat gehiago lantzen dira. Eta jolaserako tarte gehiago izaten du harriak. Baina kolpea, ez? Alterofilian kolpe bat edo bi, baina kolpeak dira, bestean berriz... Bai, kolpeak eta oso azkar, harri jasotzean ere alik eta azkarren jaso behar da harria, baina pixka bat, korputzaren barna eraman behar da harri hori, eta, teknikarako eta bide pixka bat gehiago uzten du. Konto pixkatu usteko torein, etoriko gara ja bai geurea, ez da, pixkaten gehiago aztertzera, baina esan nahi dut, noiz baite egin delako konparazio, ez da, gure harri jasotzaile handiak, handiek indute inoiz proba alterofiliarekin, baina ez da prestaketa bera, ez da indar aplikazio modu bera, ez da. Ez, aldatu egiten da. Iñaki Perurenak adibidez, Espainiako alterofilia txapelketan parte hartu izan du, txapela ere atera izan du, baina, beste kontu bat dela esan behar. Hor, beste eskumuturren flexibilitateak eta sartzen dira, desberdina da, eta oso zaila da konparaketak egitea. Seguruenik ere gure harri jasotzailek lan onak egingo lituzkete alterofiliako kirolean, baina, alterofilian ari diren guztiak asko eta asko etorri izan dira gure gana probatzera, eta denak ez dute harri jasotzeko balio. Normalean oso postura zuzenetan eta lan egiten dute, eta harria jasotzeko bisagra bezala korputza atzeruntz eta bota behar da, eta beste teknika bat eskatzen du. Eta gero esan baita ere igual alterofilia pixka bat esplosiboagoa dela, eta harri jasotzean fondoko edo iraupeneko lanak izaten dira, eta arlo hori ere asko jorratu behar da. Ia hau entenditu dezagun introitu moduko bat izan dela, ez? Eta oain bai, az gaitezke, antecedente aurrekariak edo herrikirol gisa hartuak daudenetan, ez da gita, aspaldikoeneko notiziak edo ohar edo irudi batzuk badira antzineko xamarrekoak. Bai, herrikirolari buruz oso gutxi dago idatzita, baina badaude alako aztarna batzuk, eta pentsatzen dugu harri jasotzea lehenetakoa izango dela, herrikiroletan hain justu ere badaudelako 12. mendeko aztarnak. Hor Arrueko elizan adibidez, iparraldean, badago alako grabatu bat, taila bat, harrian, arkaitzean egindako taila bat, non bertan ikusten den gizaki bat harriak jasotzen. Da hori da 12. mendean egindako eliza, sakristiko sarreran dago, eta hori da momentu honetan herrikirolari buruz dagoen aztarnarik zaharrena. Pixka bat beranduago topatzen ditugu idatzizko aztarnak Eskorialgo monastegia egin zenean Madrilen, han euskaldun asko joan zen lanera baseliza hori eraikitzera, eta han alako revuelta bat edo izan duzen euskaldunen parteti, eta revuelta horri esker idatzita dago nola euskaldunak bere denbora librean harriak altxatzen eta enborrak mozten aritzen zirela. Hango sakristagoak edo idatzita dago, eta handago monastegiko artxiboetan jasota. Horrek zan zer, Ana Argine lanetan da ibiliko zien, hori zertzen, 17. Bai, 16, hasinik uste, obrak oso luzeak izan joan ziren, mende bat, baino gehiago nik uste kostazela baseliz hori egitea, eta euskaldun asko egon zen bertan Argina lanak egiten. Eta zer esaten da, euren zaren
entretenimendu, apostuak, jolasak? Bai, jolasak eta apostuak egiten omen zituzten behin lanorduak eta bukatuta asteburuetan eta nor karria jaso eta horrelakoetan aritzen zirela eta baita ere aipatzen da harri jasotzea, aizkora eta baita pilotan ere aritzen zirela alako bertako kale batean. 3 kirol horiek aipatzen dira. Bai, eta horien referentzia, noski auzia beste bat izanen da. Bai, hori da, auziari esker, beste referentzia horiek lortu ditugu lehenengo aldiz eta Euskal Herriatik kanpo gainera. Eta horren ondotik zer, ez dakit, igual erdi leyenda, elezarretan eta jende gizon indartsuak izan du direnekoak eta lakoak, bai? Bai, gero, gure mitologian eta egonda, alako miresmen bat, beti indar fisikoarekiko, hor gentilak eta alako personajeak dauzkagu, non harriak eta eramaten zituzten, harriak botatzen zituzten aldetu batetik bestera, eta horrelakoak gure kulturan asko daude bilduta barandiarani, eta beste batzuen lanari esker, olako baipamen asko biltzen dira euskal kulturaren mitologiaren barruan. Pixka bat beti horregonda indar frogatze zera hori edo indararrekiko miresmena beti egonda eta harri jasotzea da, harri jasotzeak bideratu du nolabait. Horiek behaz aspaldikoak eta gerora, ez da garai modernoagotara edo geure denbora hauetara hurbilduz, hoi nola berexit dezakegu batetik harri txikiekin, lanakin, edo harri zenbat eta alden handina? Hor esan lehenik eta behin harri jasotzearen estandarizazioa azken mende honetan etorri zela, 1000 gerra aurretik egin zen lehen apostu publikoa zezen plaza batean, eta geroztik harrien formak eta tamainak denak ja neurtzen eta hasi ziren konparazioak eta egiteko, aurretik dena bestera batera egiten zen, estandarizazio hori gabe, harri baldarrak erabiliz, hau da formarik, pisu jakini gabeko harriak eta erabiltzen ziren, eta geroztia gehiago estandarizatu da, eta gaur egun, bi modalidade nagusi daude, bi txapelketa nagusi burutzen dira, bata harri txikiekin eta beste harri handiekin, eta bien arteko muga, 12 arroak edo 150 kilo jartzen dute. 150 kilo bitarteko harriak txikiak konsideratzen dira, eta hortik gorakoak berriz harri handiak. Baldarretan, harri singularrak horiek izen propio ere izaten dituzte, edo alako herritan dago, edo alako tokitan? Bai, normalean bertan dauden herrien izenburuaz ezagutzen dira harri horiek. Hemen azken urte luze hauetan adibidez, Etxauriko harriaren txapelketa jokatzen da. Harri horrek 126 kilo ditu, eta, aspaldiko historian, herriko gazteak eta harri hori jasotzen da ahalegintzen ziren, eta azken urte hauetan txapelketa ospatzen da beti hor udaberri aldera. Eta oso polita izaten da, ez duelako zinongo heldulekurik, formaz ere oso alrebesa da, eta horrek zailtasun bereziak ematen dizkio jasotzeko garaian. Berriz ere, eta beti indarporo hauetan egiten dugun galdera, da indarra bai, baina teknika, da indarra aplikatzen jakine beharra. Bai, zalantzari gabe, harri jasotzean badirudi eta jende asko esaten du, ze asto kirola gerriak eta zenba sufrituko duten. Baina, egia esan, teknika jakin batzuk badaude, posturak asko zaindu behar dira, eta, teknika horiek eta erabiliz, esan, indarra egin behar dela, baina ez delako alako asto kertenkeria ere. Azken batean, horretarako prestatzen dira kirolariak, eta normalean ez da inongo arazorik egoten. Normalean jendea pentsatzen du, harri jasotzaileen bizkarrak nola egongo dira. Egia esan, gehien sufritzen duena harri jasotzaileen kasuan belauna izaten da, sensibleena edo gehien izurratzen dena edo lesio handienak sortzen dituena. Beti ere beste kirol batzuekin konparatuz, futbola edo kontaktoko kiroleik horietan lesioak asko larriagoak izaten dira zenbait kasutan. Kolpeak daude lako. Hemen, noiz gertatu izan dira, ustekabeko, gauza bat, limiteak nun ote dauden, ez da, markak, badakigu, eta, izen handiak ez ditugu urruti, Perurena, aita eta semea,
Mieltxo Saralegi, horiek ezagunenak eta handinak izan ditugunak, ez dakit parekorik izanen duten inoiz. Galdera da, mugaketan nola diren, eta kontzeptu bat behar bada esan diteke, personak jasotzaileak alako pixua, zer bi alako doblea, zerbait gehiago ere? Bai, pixka bat gehiago, adibidez, Perurenak 320 kiloko harria jaso zuenean, berak 137 kilo zituen. Saralegik 329 kiloko harria jasota dauka, eta orduan ikuste 141 kilo igual pasatxoak izango zituela. Normalean, bai, norberak bere pisuaren doblea jaso dezake eta pixka bat gehiago, baina ez da erraza formula matematikoak egitea, teknikaren arabera, bakoitzaren gorputzaren arabera, hor muga beti desberdina izaten da. Eta mugak nahiko altu jarrita daude, 329 kilo hoietan, eta behar bada norbaite gaindituko du, baina ederki kostako zaio. Gaur egun ikusten dena da lehengo zaharrek eta egindako marka hoiek haustea izugarri kostatzen dela. Lehen ere prestakuntza fisikoa ona izaten zuten, apostuak tarteko zirela jendea oso ongi prestatzen zen, eta gaur egun oso zaila egiten da lehen eginda dauden marka hoiek apurtzea. Iraupeneko lanetan batez ere. Hortaz, ez dakit momentu honetan nola dauden gauzak, esan edut, figura haundi, baditugu gazte batzuk, oraindik ere, bere honenak eman gabe daudenak. Bai, Nafarroan momentu honetan aspaldiko partez harri jasotzea une nahiko onean dagoela esan behar. Harri jasotzaile kopurua ez dakit zenbatekoa izango den, ez da jende asko honetan aritzen dena, ez da masako kirola, baina jende ari da, 8, 10, dozena bat lagun, ikasten ere ari dira, eta, inoiz izan den gehiena. Eta gero, asteburu honetan aipatu beharra dago, datu historikoa lehenengo aldiz zaian jokatu da emakume harri jasotzaileen txapelketa, eta Orioko neska 16 urteko neska batek irabazi du. Idoia Etxeberria, bi parte hartzaile izan da. Baina momentu honetan urnietan ere bada beste neska bat, gutxienan 3 harri jasotzaile badaude momentu honetan kirol honetan ari direnak. Hemen, federaziotik eta planteatzen denean, pixu jakin batekin, zenbat jasoaldi, alako denbora mugatu batez, hoxe da ez da, nik uste dut gehien bat egin ditekena, eta geho, totalizatu liteke, zenbat pixu goratu duen bizkarrera. Bai, hemen federazioak antolatzen dituen txapelketetan, Nafarroko kasuan, 3 harri izaten dira, 125 kiloko zilindroa, 113 kiloko harri kubikoa eta 1 kiloko bola. Bakoitzarekin 2 minutuko txandak izaten dira, eta kilo gehien egiten dituenak berak eramaten du txapelketa. Gero Perurenaren semeak adibidez, Inasiok bere marka liginekin jarraitzen du, 285 kiloko harria jasota dauka, eta orain bere helburua 300 kiloko muga horretara ailegatzea da. Bada bizitza pixka bat, kirol honetan badaude txapelketak, erakustaldiak, beste alde batetik, marka aleginak ere bai, eta, Baina ez aldu gehiago funtzionatzen, ez dakit, galdera, topiko moduan egiten dena, kirola espektakulua da gehiago harri jasotzia. Kirola dela ere esan behar, dena araututa dagoelako, zarrien formak, tamainak, pixuak, heldulekuak non ipini, nolakoak izan behar duten, dena zehaztuta dago, orduan kirola izateko zera guztiak ditu. Eta, gero espektakulotik ere badu bere parte bat, kirolak behar du gainera, pixka bat espektakulotik, bestela jarraitzea zailago izanen litzateke, eta, bien arteko nahasketan ikuste. Eske espektakulo bihurtu ezkero hor beti gauz ondiak ikusi nahi izaten dira, ez? Baina behar bada hor beste zerbait ere, eta hortaz 100 kilora iritsi beharra ez da, harri jasotzaile izateko,
Baina igual pixuka egin beharko litzateke, alterofilia Bai. olimpikoan deiten den egixara, ez da? Kontua da, harri jasotzean parte hartzaile kopurua ez dela izugarria, ordun sailkapenak egiten hasi ezkero, zerezean geratuko litzateke, eta momentuz, dauden kirolariak maila berdinean konpetitzen dute, eta, pixka bat arazoa ere bada, 110 kiloko mutilak, 80 kiloko mutilekin ezin dira konparatu, korputzak asko esaten du, hemen harri jasotzean korputz pixka bat behar da. Askore ez, hor dago arlo teknikoa oso garrantzitsua dena, baina kilo batzuk izatea beti mesedegarria da kiloak goratzeko. Hemen zenbait kontu, harri jasotziaz, gehiago jakin nahi dunak, eta markak, eta nola diren, eta gero irudiak ere ikusi, publikazio bat badugu, oin, zenbat, urte batzu badira, gutxi? Bai, hau 2003an atera genuen, Herri Kirol Federaziotik, eta norbaitek eskuratu nahi badu, Herri Kirol Federaziora deitu dezake, 948 450 940 telefonora. Web orrialdea egin berria dago, eta ongi gelditu da. Mikel Lasarte Ardola, mil esker ben berriro gurekin izatek. Mikel Lasarte Artolarekin aritu gara bai, argitalpen monografikoak eginak ditu Herri Kirolen Federaziorekin batera. Bera izan dugu oso laskide eta hortaz kirol modalidade honi buruzkoak izan ditugu gaur geure kultur arloan. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturaren divulgaziorako saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.